Hello? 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 Oh, hello, Barney. Hello? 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 Bonjour. Hi. How you doing there? Yo! Hello! Hello. Hello? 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 Yo, yo. Hello? Hello? Hello. Hello. Hello? Rescue me, hold tight me in your arms. Rescue me, I want you tender shine. Bueno, komunikazio mota berri bat bai ekarri duela esan dezakegu. Lehen ezagutzen genituen komunikazio motena aldean, adibidez, badago bat, komunikazio mota elkarreragilea, ez? Dala, zuk telefono hartzen duzu, pertsona bati deitzen diozu, eta espero momentu berean erantzun bat jasotzen duzu. Beste komunikazio mota bat da, adibidez, e-mailerekin gauzatzen dena, ez? Bidaltzen duzu e-mail bat, eta espero duzu noizbait, baina ez momentuan ez du zertan, hombre, ahalik eta azkarren hobeto, baina ez du zertan izan behar erantzuna momentu horretan. Baina badago beste komunikazio mota bat, eta hori da sare sozialek zabaldu dutena, eta da jarioan, nik deitzen dio jarioan, baina da zure lagune edo interesatzen daizun pertsona jarraitzen dituzu, eta arpidetzen zara, edo izen ematen zara, edo laguna egiten zara, eta hor nolabait jakiten duzu beraiei buruz, edo beraiek esaten dutenari buruz. Ez duzu zertan erantzun behar, erantzun dezakezu, baina ez duzu zertan. Horregatik dakagu batzutan sensazioa gauza asko dakizkigula pertsona bati buruz, naiz eta berarekin ez egon, edo ez ikusi oso maiz. Eta, karo, hori lotuta dago, erlazio mota hori edo komunikazio mota hori mantentzeko denborarekin. Elkarreragilea da nolabait oso pertsona konkretuekin egiten duzu eta mantentzeko erlazioa, ez? E-maila, bueno, ja generikoagoa da eta hau askoz ere irekiagoa edo arinagoa da lotura mantentzen duzuna sare sozialen bidez egiten duzu komunikazioa askotan, ez guztietan, denetik dago, askotan. Hor da sentsazio hori de, orain dela zenbat ez dio dela deitu lagun bati, ez? Orain sentsazio hori nolabait galdu da edo beste erabatekoa da. Gure garun tamainagatik hori ikerketek diote dela, kapazitate sozial mugatu batzu ditugu, ez? 150 pertsona ingurukin mantendu dezakegu erlazio, bueno, reziproko bat edo nahiko estua. Horietako batzuekin are gehiago, horiek dira lotura sendoagoak, ez? Eta hortik gora, ja dira lotura oso arinak. Komunikazio mota hauetan batez ere lantzen dena da interesen araberako edo komunikazio arin hori. Lotura arinek batez ere balio dute, zen lotura sendoa dituzten komunitateen arteko elkarrunea dira. Interesen araberako gaiak topatzen dituzulako edo lanakorako. Zertarako balio du adibidez? Lana topatzeko. Lana topatzen saiatzen ari bazara, eta zoritxarrez jende askoren egoera da hau, ez da nahikoa lotura arin zure lagun, lankidez edo zure gertuko jendearekin komunikatzea, baizik eta lortu behar dezuna da zure lotura horietatik, komunitate horretatik ateratzea mezua eta hori lortzen da lotura arinen bidez. Eta horietatik etorriko da segurazki lan proposamen bat edo informazio interesgarriren bat, balio du komunikatzeko edo zabaltzeko, edatzeko mezua. Gauza honak eta txarrak dituzte. Beraiek lehenetsi dituzten aukerak edo ezaugarriak automatikoki onartzen ditugu, analisi gehiagirik egin gabe, hau da, Facebookek eskaintzen digu hau edo analakoa, hola da. Beste alde txar bat ere, hori reflexio puntu horrekin lotua dagoena da, nolabait jende askorentzat, onurak bai, baina jartzen du nolabaiteko ez dakit, sapai bat, sapai garden bat, non jendea sartzen da internetera eta ikusten duena da hori.
Eta hortik gora, hau da guk ezagutzen ginuna garai blog bat irikitzearena, edo komunitate batean, Libezale bezala komunitate batean euskerazko software librea garatzen edo sustatzen ibiltzea, edo horrelako komunitate konversazional sendoagoak osatzeko aukera ez dute ikusten. Beraiek nahikoa dute Facebook edo Twitter edo horrelako sare sozialetan gelditzarekin. Eta hori bai dela apur bat txarra, eta baina batez ere da hori, azkartasun horrek ekarritako zerbait, baina ere esan dakoa, gauza hon pilo bat ere badituzte. Egia da, orain dela urte batzuetan blogosfera nahiko pilpilean zegoenan, sorkuntza askoz gehiago lantzen zela, eta hori egia da, eta horrela esan behar da, blog gehiago eta jendeak blogetan idazten duen, eta adibidez euskararen aldetik inoiz sortu ez den eduki kantitate bat sortu zen garai horretan. Sare sozialetan sortzen den edukia efimeroagoa da, eta baina balio du nolabait topatzeko interesatzen zaizkizun pertsonak, gaiak, eta gero zu gaitasuna baliomakazu edo gogoa horiek garatzeko beste egitura batzuetan. Segurazki horietatik kanpo sortu beharko dituzu zure espazio propioak, zure eztabaida foroak, zure komunitatea azken finean, eta hor sare horietan topatu dituzun jende interesgarria edo gai interesgarriak gehiago garatzeko aukera, baina zabaltzeko eta intereseko gauzak detektatzeko oso interesgarria dira. Adibidez, bilatzaile batera joan eta zerbait aurkitzea hori denok egiten jarraituko dugu, baina beste batzuk ere agertu dira. Ez dituzte ordezkatu guztiz. Gero beste bada, mediatutako edo filtratutako edukia jasotzen dituzunak. Eta kasu hori da, sare sozialek handitu dutena edo ekarri dutena. Hau da, jada zuk ez duzu erabakitzen zer ikuste duzu. Bai, erabakitzen duzu zenek ematen dizun. Baina azkenean zu, hor dagoena kontsumitzen edo jasotzen duzu. Hori, konparatzen badugu berriro, blogosferarekin konparatzea nahiko garrantzitsua da, zen momentu horretan sortu zen nolabaiteko agenda partekatu bat, blog ezberdinetan, kopiatzen zian bata besteak esaten zuen, kopiatzen zuen, erantzuten zuen, eta hor sortu zen nahiko agenda heterogenoa, eta jarraitzen genituen jarioen bidez, edo batez ere, eta bilatzen, eta aldiz orain, batez ere edabideetako edukia kontsumitzen dugu, baina kontsumitzen dugu Twitterrek edo Facebooketik erreferentziatzen direnean. Azken finean, justo kontrajarria. Alde batetik, agenda propioa eraikitzen ari ziren edabideak hor zeuden eta berre referentziaria, baina sortzen ari ziren beste referente txiki asko, baina hemen aldiz, oraindik edabideek garrantzia zutenez, Twitter eta sare sozialetara edukia bidaliz lortzen dute jendeak hori behin da berriz errepikatuz gu ere jasotzea azken finean. Ni jendeari esango niokena da oraindik mantentzeko bestea, saiatzeko bakoitzak bere jario propioak mantentzen, zen azken finean bakoitzak egiten duen filtro kapazitate hori oso interesgarria. Nahiz eta zu pentsatu, nahikoa da Twitterren ditudan lagunek ematen didanarekin, baina beti dago zure esparrua. Eta gero dago beste bat, orain arte jende gutxik landu duena, eta da, ez bakarrik zuk individualki, edo ez bakarrik zuk aukeratutako pertsonek filtratutako, baizik eta gai konkretu baten inguruan, edo hizkuntza berdina, edo zerbait amankomunean duten pertsonek filtratutako edukia. Hau da, demagun, interesatzen zaizula, ez dakit, antzerkia. Antzerkiko komunitateko jendea topatuta eta horiekin eztabaidak mantentzen dituzu, foro batean edo komunitate batean. Demagun jende horrek nolabait interes amankomunak dituenez erabakitzen dela beraiek dituzten iturri guztietatik interesgarria dena filtratzea eta hori zuk ere jasotzea. Orduan, izango litzateke eduki guztiz interesgarria zuretzako. Eta hori da oso gutxi landu dena orain arte. Orokorrean, eta Facebook eta Twitter eta ezberdina dira horretan ere, orokorrean kalean egiten duguna egiten dugu, normalean. Gaina, banan-banako erlaziotan hori erabatekoa da, hau da, kontatatzen duzunean pertsona bat eta kalean horrekin egiten baduzu, normalean egiten duzun hizkuntzan. Orduan,
gizartearen egoera berdina. Beste batzuetan euskarari onura ekartzen dio. Twitterren jende bat badago ulertzeko gaitasuna duena, baina hitz egiteko ez, baina ulertzeko eta zure komunitatean nolabait parte hartzeko aukera izaten du, zen oso mezu laburra dira, azken finean niri berdin dit, ez euskaraz edo gaztera, baizik eta beste inglesez edo iaia ez dakit, txino esan behar nuen, baina txinoa ja aukerra zailagoa da. Baina beste hizkuntza batean egotea, azkenean garantzioa dira loturak, hor bizpairu hitz hartuta ja ulertzen zu gutxi ora. Twitterren, bai, Facebooken nik uste hor mantentzen direla nahiko ez du, gizartearen egoera nahiko ondo islatzen dela, edo oso antzekoa dela, eta kaso igual galeraren bat ere egon daiteke, baina tresnen aldetik eta hor euskaraz jartzeko promesak bai, baina Twitterren eskaria behin da berriz eginda, baina kasualidadea aste honetan edo pasadako orain dela egun batzuk, identika dela Twitterren oso antzeko sareak, baina esan dudana, pixka bat banatuagoak egiteko gaitasuna duen tresna euskeratu da. Euskaraketa eginda zegoen, eta software hori, identika da zerbitzua, esango dugu Twitter bezalako bat, jendeak izen eman dezaketa, baina softwarea programa bera ere librea da. Eta programa libre horrekin, ja euskeratu da zegoena, sortu dira bi komunitate behintzat euskeraz, Manillares eta Blogsobita deitzen ziren, eta euskeraz biak, eta euskerako jardunean, eta beraien arteko hartu emanak egin zitezken, baita identikako jendearekin, baina identika zerbitzua da enpresa horrek edo sortutako zerbitzu hori ezin zen erabili momentuz euskara. Eta aprobetxatuz jende honek egin duela lan hori, jarri eta aktibatu dute, eta orain identika ere erabili daiteke euskara. Hemen oso ondo demostratzen da, gure esku dagoena da, software librean edo ematen dizkiguten tresna horiek itzuri eta lokalizatzea eta noizbait integratzea proiektuetan. Hori guk egin dezakegu eta inorri baimena eskatu gabe egin dezakegu gainera. Eta horregatik sortu ziren bi komunitate aspalditik euskeraz egiten eta jarduten. Twitter beraien esku dago. Be my man.